Badakit, ni nedoren zuei ezatea, ondo ingo zuela. Bai, hola, pues osteo. Aipatu dut lehen, hori ez dago ondo jarrita eta konfirmatu da. Arratsalde on denoi, eskerrik asko etortzeagatik. Guau! Horixe pentsatu nuenik, arropa hauek jazteko esan zidatenean. Zatu nuen, guau, horrela justu nire estiloa, hausi ez da, ostegun arratsalde baterako. Eta badazpada, antolatzaile eta argitu, esan nien, badazpada, kanpaiak emate dituena eta da, beste anaia, Eta beraiek erantzun, gaurkoak ere nolabait merezi zuela dotoretasun maila hau. Zan zidaten, bai, urte berria hasi dugu antxon, ospatu dugu hori, eta ben, nola ez, ospatu dute txinatarrak ere, orantxeare gira hortan. Gaur nolabait, urte berri bat baino, abiatuko dugu aro berri bat. Erne, Hau izango da, EITB-ren eta Euskal Komunitatearen audio unibertsoa irauliko duen aro berri bat. Urte berri bat ez, aro berri bat, hori dela eta esmokina jantzi dudala aprobetsatuz eta inoiz kanpaietarako deituko ez diatenez, ez nahi dizuet bihotzez, audio berri hon denoi, audio berri zoriontsua opa dizuet. Eta izegin ezagun audioaz, audioa da, nire pasioa, esango nuke, nik audio bat ona, maite dut hori, Beste bizi horik ez daukat, baina audio bat horrela da nire formatu gustokoena. Audio formatua gustokoena. Gero audio barruan ere dauzkazu beste formatu batzuk. Daude MP4, WAV, horiek nire gustokoenak, egia esan. Nuke jakingo, bietako bat aukeratzen da, betiko dilema, ez da? WAV edo MP4, aita edo ama, ezin da erabaki, errespetuz ari naiz, noski, benetan diot, oso garrantzitsua da. Audio bat, nik tarteka betzatzen dut, goizean esnatu, eta igual, ezkerrak audioa dauzkagun, Jendeak esaten du igual, baloratu beharra dago bizitzan garrantzitsua dena, familia, lagunak, eta audioak. Kendu familia, ekarri audio batzuk niri, mesedez. Hori dela eta, errespetu osoz, saiatzen naiz ni, audioa, azpimarratzen aldiro, zer litzateke esaterako, pentsa, audioaren garrantzia, Zer litzateke aurkezpen hau, audio hori gabe. Atera ni esmokina jantzita, jendea urduri, audio hori gabe, zezanik ez, audioa faiatzen hasiko baliz.
nahiko jende damutu daia ni aurkezle izanaz, egia esan. Halere material gehiago daukat noski, egin ezagun audioaz. Ni saiatzen naiz, nire apaltasunetik beti ere, baina ekarpenak egiten. Audio gintzan, podcast gintzan, zaterako, zapetzatuko bat ematek, irratian lan egin da, ez da hori. Nik audio gintzari, podcast gintzari bereziki, egite ziot ekarpenak beste bide batetik, nik egite dana da, WhatsApp audioa bidaltzerakoan, jendea normalen egiten du, pentsatu, zer esan behar duen, eta gero grabatu. Nik egite dut, azteko grabatzen jarri. Eta gero pentsatu igual zer esan behar duen. Eta pentsatu zuzenean, grabatzen ari naizela. Jode, eta igual zer esan behar nizun, enaiz akordatzen, hori grabatu, audio bukatzen denerako, geratzen dizkit, 4-5 minutuko podcastak teknikoki. Ditut podcastak, bideo podcastak ere baitartean, aitari bidaltze dizkioan WhatsApp audioak teknikoki bideo podcastak dira, ze gure aitak audioak entzuteko jartzitu betaurrekoak. Hobeto entzuteko, zondo baita. Nera dauzka betaurreko hauek bitan zatitzen direnak horrela, geroztu urrean batu eta podcast gehitza. Bogan dagoen kontua, podcastak, ze arrakazta, sekulakoa. Oro har mundu mailan, ze esanik ez, EITBek ekoiztutako podcastak, ez da, ze harrera izan duten. Pentsa ematen jako arrakasta izan duen podcast formatuak, ja ia mundu guztiak baitaki behar bezala oskatzen podcast. Ez mundu guztiak, eta Eustaten datuak dira, entzia dauzkat. Ez, hemen dauzkat, hemen. Eustaten datuak. Eustaten arabera, Euskal Herritarron 8% besterik ez da egun podcast beharrean podcast hauskatzen duena. Bai, hiri asko, podcastak! Zuzet ezkit pila bat, podcastak. Eta hori da, jaun Andreok, Wow plataformarekin, aurrerantzean datorrena, podcast berriak, audio berriak, erronka berriak, eta erronka nire ustez nabarmenena, ausartena, Wow plataformak erabaki du, hemen dago bat, hori da. Wow plataformak erabaki du, zerronka, ekoiztu nahi du, Wow plataformak historiako podcastik luzeena. Luzeena, Podcasta egingo du John Mayer, astolariak, zera kontatuz bere bizitza, azeratik, Abuela eta... Hasi daia, grabatzen, bukatuko omendu ekainean, toma bat, Hasi eta buka. Eta hau esan da, eta uste dut publikoa berotuta dagoela, aurrerantzean bezez, igo daila ona, gauza interesgarriak esateko dituen jendea, ez da? Lehenbizikoa, nola ez, EITBko zuzendari nagusia. Andoni, aldekoa, txalo bero bat. Arratsaldeon, baina hasi baino lehen bakarrik azalpen bat eman nahi dut, nola hau da gure plato berria, Bilbon, iaia orain dela hilabete bat bukatu genituen lanak, oso harro gaude eta uste dut hurrengo hilabetetan hasiko gara hemen produkzio berriak egiten, hasiko gara fikzioa eta zinema egiten, orduan guretzat oportunitate ona da eta saiatuko gara ondo erabiltzen. Lehendakariorde eta kultura sailburu, Ibone, ikus-entzunezkoen sektoreko lankide, kulturako ordezkari eta oro har eragile guztioi eskerrik asko Wow gure audioa, gure apostu digital berriaren aurkezpena hurbildu zaretelako. EITBek gaur aurkezten duen plataforma digitala, Wow, primeran eta Makusimiren atzetik datorren zerbitzu berria da. Irailean, egingo ditu 2 urte primeran euskal streaming plataformak, Makusi aur plataforma digitalera ere ari gara euskal gaztetxoak erakartzen. Oso pozik gaude orain arte emandako emaitzekin, 162.000 harpidedun eta 152.000 ordu ikusita urtarrilean. Hurrengo hilabeteetan, zerbitzu digital berriak kaleratuko ditugu, orain, kirolak, eitb.eus berria eta ETB Play.
Gure euskarri digitalaren helburua zein da, kontsumo berriak dauden lekuetara euskara iritsi dadila bermatzea. Hori da gure egitekoa. Ziurtatu behar dugu euskara zabaltzea eta kontsumo berrietan egotea. Euskarri zein azken joeretan presente egotea. Euskal gazteak gure estrategia digitalaren erdigunean daude. Euskarri digitalak gazteengana heltzeko tresna dira. EITB-en azken 4 urtekoan euskal gizartearen ikus-entzunezko kontsumoak urtero neurtzen ditugu. Podcasten joera gorakadoa, euskal herriko gazten 70% podcastak kontsumitzen dituzte. Beraz, gaur gure audioren eguna da. Gure estrategia digitalak 5 ildo nagusi ditu. Plataformak ere bai. Lehena, sedea. 35 urtetik berako kontsumitzaileak. Bigarrena, mugikorrean kontsumitzea. Hirugarrena, teknologia eraginkorrak. 3 segundutan galtzen dugulako kontsumoa. 4, gure berezitasunak, bideo eta audio dira, eta euskara, euskararen kontsumoa garatzea. EITB-en audio estrategiaren gakoa are urrunagoa doa. Euskarak kontsumoa gertatzen den audio plataforman guztietan egon behar du. Gure euskarazko podcasten kontsumoaren 26% beste plataformetan egiten da, Spotifyen nagusiki. Garrantzitsuena edukia da, eta euskararen kasuan, kontsumo plataforma bat da, baina batez ere edukia sortzeko zerbitzu bat. Bukatzeko, eskerrik asko benetan plataforma digital berrian lanean aritu zareten lankide guztioi, Maite, Izaskun, June, Patxi, Iker, Ainoa, Alaitz eta abar, Mediapro taldeari ere eskerrak, eta gure irratietako Euskadi Irratia, Radio Euskadi, Radio Vitoria, Gaztea eta EITB irratiko taldeei. Lan asko dago atzean eta lan asko aurretik. Gure audioa, gure jatorrizko podcastak dira, baina noski gure irratiak maiteak ere bai, gure sarma direlako. Beraz, nire partetik eskerrik asko eta ospatu. Eskerran honi, zure izangatik, eta aurrera egin aurretik, ohartxo bat jakizue, hau streamingez ere ematen ari garela, bihartik aurrera streaming hori ikusteko aukera izango duzue, eta gaurko hitzaldi guztiak eta deskarga librean jarriko ditugu, 2 formatutan, MP4 eta WAV, zuek aukeratu, nik ezingo nuke. Horrelako gala bati beti ematen dio sekulako kategoria, zuzeneko musika emanaldi batek, ezta? Ze esanik ez, musika talde hori, prest dagoen musika talde hori, tolosarra bada. Zuekin mirua, txalobero bat. Mugaz gaindi, hauts biztiak, bihotz biztiak, harago begira. Deabru bat aurrean, muda hotxak atean, eta esku artean, ispilu ilun bat. Ondo aldatzen da, goizatzen dira metxak, eta erantzun erresik, nik ez daukat. Gauzak zaiak jartzen direnean, ez dakit nola esan. Iragan
etorkizun ala uso, guri tokatu zaiguna, bien artean eraikitako zubia, hizkuntza berri bat. Mugaz gaindik, harago begira, mugaz gaindik, hizkuntza berri bat. Mugaz gaindik, ahots biziak, bihotz biziak, harago begira. Barrukoak kanpon bilatzen, pasa dut bizia, zer egidatuko te duen, gure belaunaldi ez da erresa, islatzen zaituen hori topatzea ez da erresa, nostalgiarik gabe oroitzea. Saiatuko naiz, irikek ematen badidate, saiatuko naiz, armazten dudan airea agortu arte. Mugaz gaindik, harago begira, mugaz gaindik, hizkuntza berri bat. Mugaz gaindik, harago begira, mugaz gaindik, hizkuntza berri bat. Mugaz gaindik, mugaz gaindik, mugaz gaindik, mugaz gaindik. Mirua taldea Tolosatik, txalo ero bat. Enago ondo, Oraintxe hemen taldeko kide batek esan dit MP4 dela bideo formatu bat. Hau da MP3. Bueno, hori prozesatzen dudan bitartean. Ze ondo mirua, ze garrantzitsua audioa, beste behin. Zer izateke emanaldi hau audiori gabe? Eta ze garrantzitsua noski, audioa behar bezala zuzentzea. Datorrela mesedez, EITB-ko irrati eta audio zuzendaria Maite Goñi. Gabon, plazera da Andoni Aldekoa EITB-ren zuzendari nagusiaren hitzak entzun ondoren, guauren mamia eta ezurdura aurkeztea. Es un placer estar aquí hoy para presentaros un proyecto en el que hemos trabajado con pasión, dedicación y una visión clara de futuro. Hoy nace oficialmente Guau, Gure Audioa, nuestra nueva plataforma de audio. Gaur jaio da ofizialki Guau, Gure Audioa, EITB-ren audio unibertso osoa eta euskal komunitatearen audio ekoizpenak eta podcastak eskainiko dituen audio plataforma. Herri plataforma bilakatzeko helburuaz jaio dena. Zer aurkituko dugu Guaun? Askotariko edukiak izango ditugu, podcastak, entzun dugu, streamingak, bideo podcastak, irrati programak eta irrati podcastak eta audioliburuak besteak beste. Por ofrecer algunos ejemplos, hoy estrenamos, hoy mismo, lo podéis escuchar en la plataforma, una recopilación de poemas de Kirmen Uribe, el podcast de nuestro emblemático programa de ETV La Noche de, o No exageres, por ejemplo, un podcast de Radio Euskadi con motivo del 5º aniversario de la pandemia. En los próximos meses lanzaremos distintos videopodcasts y ficciones sonoras. Apirila, euskal literaturaren hilabetea izango da. Astean audioliburu bat baino gehiago kaleratuko dugu, poesiarekin jarraituko dugu, eta apirilaren 23an, liburuaren egunean, eduki berezi batekin amaituko dugu euskal literaturaren hilabetea.
Maiatzean berriz Euskaraldiarekin bat egingo dugu, Euskal Herriko toki emblematiko eta ikur ezagun batekin zerikusi handia duen soinu fikzio batekin, zeinetan lehenengo aldiz erabili dugun adimen artifiziala fikzioa aberasteko. Eta soinu fikzioan jarri nahi dut azpimarra. Orain arte emandako urratsetan, kalitatezko fikzioa sortu dugu euskaraz. Archipelagoa, Olobiontea, Amargarrena, Derrigor Mortis, Enkantea, Sara eta Paul, besteak beste, eta bide horretan ere sendo jarraitu nahi dugu aurrera. Zabaldu dugun euskarazko audiofikzioaren bide emankorretik. Gaur izango dira gure irrati guztiak Andonik esan duen bezala. Euskadi Irratia, Radio Euskadi, Radio Vitoria, Gaztea, EITB Musika eta Euskal Kantak. Irrati bakoitzak bere programazio osoa eskaintzeaz gain, irrati podcastak ere eskainiko ditu. Emisiotik eratorritako edukiak, baina denbora gabeko kontsumora bideratutako ikuspegiarekin eta bereziki sortutako beste eduki batzuk ere. En cuanto a la experiencia de usuario, Guau está creada con tecnología punta de mercado y ofrece una experiencia ininterrumpida a través de plataformas, móvil, tableta, ordenador. Podremos seguir escuchando donde lo dejamos, subirnos a nuestros contenidos, suscribirnos a nuestros contenidos favoritos o, por ejemplo, también leer las transcripciones de nuestros contenidos. Non topatu daiteke Guau audio plataforma. Ba Guau, gaurtik aurrera, guau.eus webgunean, Google Play eta Apple Storeetan, aplikazioa jaitsita, bide batez gonbitea nola ez, luzatu nahi dizuet jaisteko aplikazioa, eta laster ganera autoetan ere izango dugu, gure mugikorra pantailetara konektatuz. Erregistratzea nahikoa da doako audio plataformaren edukiez disfrutatzeko. Este proyecto no es solo tecnología o contenido, es la voz de muchas personas que a lo largo del tiempo han confiado en nosotros para informarse, entretenerse y acompañar sus días. Es la historia de quienes encendieron una radio por primera vez y encontraron compañía en las voces, en la música, en el sonido. Y es sobre todo el futuro de una comunidad que cree en el poder del audio para emocionar, inspirar y conectar. Y para ir terminando, bukatze aldera, bestela asko luzatu naiz, eskerrak ematea tokatzen da, ez? Eskerrik beroenak eman nahi dizkiet proiektu honetan, edo proiektu hau posible egin duten pertsona guztiei, plataforma digitalen arduradunari, eta talde teknikoari, zuen alegin nekazinari esker ideia genuena, plataforma erreal eta funtzional bat bihurtu delako. Eskerrik asko EITB barruan, ibilbide osoan zean lagundu diguzuen guztioi promozioa, erosketak, audientzia eta datuak, sareak, lege arloa, giza baliabideak, plangintza. Errez esaten da, baina mila esker guztioi. Zuzendari nagusi eta kide zuzendariei. Ekimen honetan eskaini duzuen etengabeko laguntzagatik eta konfiantzagatik. Irratietako zuzendaritza, taldeei, langile guztiei, eta bereziki Guauko lantaldean hilabete hauetan nekaezin aritu zaretelako lanean. Gaur hurbildu zareten guztioi, eta jakina gure entzulei eraldatzeko eta aurrera egiteko motivazioa pizten diguzuelako, eta egunero gogorarazten diguzuelako zergaitik maite dugun egiten duguna. Estamos muy emocionadas por lo que está por llegar y por compartirlo con todos vosotros. Ongi etorri audioaren aro berri honetara, bienvenidos y bienvenidas a esta nueva etapa del audio, bienvenidos y bienvenidas a Guau, y si el nombre es Guau, porque sabemos que cuando lo probéis, eso es lo primero que vais a decir. Guau. Eskerrik asko guztioi benetan, une ederrau gurekin partekatzeagatik. Etorkizuneko soinua dago entzungai. Zure belarrien preziagarri. Zure burmuinerako bizigai. Konpainian sentitzea. Irratia da. Podcasta. Audioliburua. Non nahi, noiz nahi. Guau. Gure audioa. Guau. Audio plataforma bat da. EITBren audio unibertso osoa eta euskal komunitatearen audio ekoizpenak biltzen dituena.
erabiltzen erraza eta aukera ugarirekin. Gure irratiak entzun ditzakezu, zuzenean edo eskaeraren arabera. Gure podcastak ezagutu, gogoko dituzun edukietara harpidetu. Bilatzailea erabili dezakezu edukiak errazako topatzeko eta zure beharren arabera iragazi. Osatu zure playlistak. Jarraitu entzuten utzi zenuen unean. Sartu nire audioak atalera zure edukiak kudeatzeko. Ezagutu gure katalogoa. Deskargatu edukiak geroago entzuteko. Aktibatu audio transkripzioa. Eta entzuteaz gain, gure eduki batzuk ikusi ere egin ditzakezu. Horrelakoa da Wow. Euskal gizartearentzat erreferentziazko plataforma, bere kalitatezko eduki askotariko eta interesgarriengatik. Wow. Gure audioa. Ikusi berri dugu bideo horretan ze itxura izango den nolabait, ezak Wow plataformak. Nola antolatuko dira ordea, irratiak sortutako eduki horiek guztiak, Wow aplikazioan. Azalduko nizuekenik, zorionez daukagu beste bideo hau mesedez. Aplikazioan sartzen garenean bolatxo batzuk ikusiko ditugu. Bolatxo bakoitza irrati bat da. Playari emanez, erreproduzitzailea zabalduko da, eta aukera izango dugu atzera egiteko edo aurrera egiteko, baita programaren hasierara edo zuzenekora bueltatzeko ere. Bera bakarrik itzaltzeko programa daiteke, adibidez, 45 minutu jarriz. Aukera hori desgaitu daiteke eta partekatzeko aukera ere badago. Irratiak eta programazioa sakatuz, irratien parrillak ikusiko ditugu. Ikusten duzuenez, zuzenekora joaten da. Laraia koloreak zuzenekoa adierazten du, eta aurretik dagoena urdinez ikusiko dugu. Beste aukera bat da aurreko egunen bateko edukia berreskuratzea. Gauza bera, atzera eta aurrera egin dezakegu. 7 egun egin dezakegu atzera eta 7 egun aurrera. Bestalde, menu nagusian gehiago sakatuz, irratien atariak ikusiko ditugu. Hortxe daukagu gaztearena, atari nagusian nabarmentzen ez diren edukiak nabarmentzeko. Gauza bera, Radio Euskadin. Euskadi Irratian. Edo Radio Vitorian. Beraz, hasierara jotzen baldin badugu, hortxe dugu irrati guztiak entzuteko aukera. Horixe, aplikazioak izango duen itxura, eta nire ustez, podcast gintzak ekarri duen abantailarik nabarmenetakoa seguruenik, asko demokratizatu dela, ondo esan dut hori, demokratizatu asko, saio propio bat izateko baliabide sorta hori, ez da, edonork izan dezake bere podcasta. Gehiegi demokratizatu da igual, ze dago podcast gehiegi aukera, baina abia puntua hori izan daiteke, pentsa, jarraian aurkeztuko izizudan 2 lagunak ezagutu nituenean, ziren 2 bekadun, noraezean ez, zuen galduta zuzenean ja. Eta orain, podcast gintzaren magiari esker, dira Euskal Herriko podcast arrakastatxunetako bateko aurkezleak. Benetan zabi, txalo ero, mesedez! Kaixo, Gabon. Gabon. Eskerrik asko Antxon, eta gupe esan genken gauza bakarra da gaur, zenbat jente, eta gaur esan lehenken berba bakarra da.
bai, zenbat jende garrantzitsu, hori ere aipatzea importantea da. Eskerrik asko. Antxon, aipamen bat, oraindik ere apur bat galduta gaude, horregatik podcasta, osea... Bai, Bai, egia da. Nik benetan uste nuen sari banaketa bat izango zela. Ez legoke bat ere gaizki hemen tartean sari banaketa bat? Hombre, ongi etorrixe, baton batek sariren bat emon nahi bozku, baina ez, aitzi, egiz esan nahiko sari da oin arte eukigun ibilbidi eta eguzen elkarrizketa danak, ezatugun jente dana, berez edozein kasetari nameza izango litzake gure txikitxeko idolo danak elkarrizketatzi, hori bebada sarixe? Bai. Horregatik gonbidatuei eskerrak, ze gonbidatuei esker guk bultzada polita izan dugu eta esan dezakegu arrakastatxuena ez bada, arrakastatxuenetako bat badela, Antxonek ondo esan duen moduan, eta oso pozik gaude. Honek gogorarazten digu nola hasi ginen, hasi ginen apur bat potxo. Akortaza gure lehenengo hasierik gaztean, Antxon, zu akordauko zabondo, izizala, ligetako teknika batzuk kontetan hasi ginela, eta hortik zeinek esango leuke, gaur egun egongo ginela, guau, plataformako aurkezpenin gure programi daukuneko. Eta sorpresa ligatzeko teknikak soltera jarraitzen dugu, ez dute funtzionatu ondo. Baina bai, egia da, hasiera traumatikoa izan zela, niretzako behintzat bai, eta traumak zorionez ahaztu egiten ditut, hortaz, hobeto, Egixe da, hasierak, traumatikuk ez dakit, baina niri barreguri moto estela ikustoten nien ondino gure maigainin kartulina rosa bat geunkela ipinitxe batzutan erdi apurtut eta horrek bere xarmin bototzela benetan zabizi, baina eski benetan zabizek asko Mosku. Eta Mosku adibidez lantalde zoragarri bat. Bai, lantalde zoragarri. Gure harremana nik zuri bereziki eskerrak emongotzuaz be bai, oianei be emongotzeuz. Esango dugu, ez garela pertsona eta erdi, oza, lantaldean beste pertsona bat dago, Oiane Alonso, importantea oso, batez ere, talde honetan lan gehien egiten duena, sare sozialak zoragarri eramaten ditu, eta hortaz, musu bat zuretzat ere bai, eta txalo bero bat ere emango diogu. Eskerrak emoten hasi garela, jente asko imomitzauz eskerrak, baina jarraitzuko esaten, oin arte EITB podcast gure etxizen dela, eta hor bereziki eukigule pertsona bat, gure ama izen dana, gure ibilbidi argitxu da bena, eta da, Aino Etxebeste, eskerrik asko bere. Bai, beste txalo bero bat, beredarentzat, sekulako lana egiten ari da, eta haren laguntzari esker, guk konfiantza izan genuen, saio honekin aurrera egiteko, eta, zorionekoak gu ere, bai. Bestalde, entzulei ere eskerrik asko, importanteenak. Zeinek esango leuke, bai, guk hasieran ezatek genuen, zeinek entzungo dago hau? Entzuten dago baton batek, kontezu? Oraindik ere, nik ezakitze entzute gaituzten, baina, por lo que sea, hortxe gaude. Bai, aitzi, esanen bida, aurten guk sekulo ez gendule pentsauko, baina argazkixak eta dana eskatuzko ezela kali? Argazkixak eta dana, fuertea da. Argazkixek, hori? Bai. Esan dezakegu, euskal celebritiak bagarela, jendeak esan digu, bale? Jendik esatozkut, argazkixek eskatzeana bada izeleike, motibutako bat, holan konsideretako. Bai, baina guk diogu, ze momentutan izango gara famatu, ze guk famatuak izan nahi dugu, hori horrela da. Baina lehen Baskarixen helduga ondorixo bata, eta da, famatu ofizial bihurtzeko, euskal celebrity ofizial bihurtzeko, ze faltako haitzi? Wikipedian pagina bat. Ordun! Bai. Konturetuga edonok aldabelain, denbora libre gaukezu aldozu egin gure Wikipediako horrixe, eta horri ja bihurtuko litzake ofiziala, benetan zabizen dabe aldozu egin. Mesedez. Ni badaukat. Zuko daukazu? Egin nuen nik hori ere egia da, baina... Badaukat. Vale. Gero sartuko naiz editatzerat intimidade. Smokinarena. Bai. Audioari. Bai, bagoaz. Claro, horretxaz goiez, ezago EITB podcast. Ez? A ver. Hauxe. Zure begi ilunek badute 130 adimendua. Beste 30 zuhurtzia. 10 batean tristezia. 105 amorrua, baina geratzen den bostekoak nau gehien liluratzen. Zure begi ilunek duten ukitu bihurri horrek zeharo txoratzen nau. Poema hau dator Saturraran izeneko libretoan, eta poema hau dator EITB-ko audioen plataforma berri honetan. Eskerrik asko eta ondo izan. Kirmen hori be. Hai horixe.
Eta idazle batzuk New Yorken, beste batzuk zorionez, hementxe, gurean da, txalo bero bat. Jon Arretxe jauna! Jon, arratsaldeon. Barkatu ez nago inok abizatu elegante torri berzala. Esmokinarena. Torrinaz idazle txiro bati dagokien bezala jantzita. Bueno, baina zuazken aldean, ari zara... Bueno, hor utziko dugu. Ez gara dirua zizketan hasiko hemen idazle batekin. Burua ateratzen pixkanaka hortik. Miseria horretatik. Itzegin ezagun Jon, ondo badaritzezu. Pixka bat irudia ziten genezake? Zuen baimenarekin. Audioa, baina MP lau pixka bat sartuko dugu hemen. Zediot, Jon, zure lanek, liburuetatik, literaturatik harago, hartu dituzte bestelako bideak ere, zaterako ikusi ditugu Ture Detektibaren abenturak pantailan, primeran plataforman. Ez dakit zuk idazteragoan noski, sortuko baitituzu irudi batzuk zure buruan. Gero pantailan ikusitakoak bat datoz zuk buruan sortutakoarekin? Ez. Eskerrik asko, Jon. Dena aldatzen, ez. Dena aldatzen aldatzen ezute, baina, bueno, hemen da dana personaje horren lema bezala, ez dena sosaren alde, diroren alde, esaten da... Izein modu diruaz azkenean, Bueno, bai, ez, asko aldatzen da, baina eta guzti kriston posa da. Ze sentsazio zuk ikustetan? Kristona. Hor serie polita, Ture Detektibeari buruz hitz egiten ari gara, ez da, eta gainera primeran plataforman dago, euskeraz ikusteko aukera hortze dago, eta ni posik eta zoriontzu. Ze ondo. Eta orain, igual galdera pixka bat bihurrixiagoa edo polemikoagoa izan daitekena. Ze audioliburu formatuan ere, entzun ditzakegu, zure lanak, zu idazlea izan da, Jon. Eta idazlearena da oso papereko jarduna. Audioliburua zer? Hori ere ez. Bueno, orain arte, nik egia esango dizu. Bueno. Oso ondo. Hemen ondo hitz egin behar da, hori buruz. Mesedez. Barkatu. Itzi mikroa ez dela, Nik egia esango dizut. Esan egia. Oraintzu arte nire esaten zidatenean audioliburuak eta zer rai audioliburu. Liburua dira irakurtzeko. Papera. Txorrada, papera. Gainera paperean, hori da. Baina... Bat entzun nuen arte. Entzunen bat ondo egina, karo, hori oso zaila da. Nik kriston suerte auki dut, baina abot oso polita, oso egokia ipini diote nire personajeari, baina hori, bat entzun nuen ondo egina eta zen, ostras. Gaina honek, kriston abantaia ematen dizu, ez duzu irakurri behar, esfortzu askoz txikiagoa da, eta berez alferragaren ontzat... Ni aritzen naiz behatzarekin, eta da... Bai, eta ni joaten zai burua despistatzen naiz, baina audioliburua, zukaldean nagoen bitartean, harriko aiten, bueno, gidatzen dudan bitartean, hor mundua deskubritu dut. Gomendagarria audioliburua, kasurretan. Bai. Fizikoa baino, asko zobea. Ni pasatu naz audioliburura. Bai, ez da? Irakurre moduan, edo entzule moduan. Entzule irakurle, biak naztu dira orain, eta noski, gu hau plataformako audioliburu guztiak denak dira, oso onak eta ondo grabatuak egion. Bai. Hori bai. Ados. Baiet esan behar dut, ez? Bai, esan du. Bai. Beraz... Nik denak entzun ditut, eta dana ados. Eta bukatzeko eta marketing estrategia hau borobiltzeko, Jon, pentsatzen dut gu hau plataformaren aplikazioa ere deskargatuko duzula, noski? Saiatuko naiz. Wow, Wow. Wow! Saiatu, hemen jitzil, eske, hausto geratu zela MP2-ren garaian edo... Bai, zu hartzen horrek. Ingo gauza, Jon, zu mantendu mugikor hori, zebertzai dugu zentratuta, historio berriak eda sortzeko. Hori da. Hortik aurreratzeko da, gure esku. Jon Arretxe jauna, txalo bero bat, eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko. Esker. Izango da beraz, Jon Arretxeren liburuak entzuteko aukera, hauetxek entzuteko aukera, ere bai. Mairen amonari begira. Maik irribarre egin eta alde egin zuen bere gelara. Maik sakelakoa lurrean utzi zuen eta gelako sabaira begira jarri zen. Iluntzen ari zuen eta izar bat dirdir egiten hasi. Espainetara lapatutako elur maluta idorrak bailiran trostana inguratzen ziren gatzaleak eztarri zuloetara. Ezerekin estropozorik ez egiteko arretaz nabigatzen genuen. Hankapuntetan ibiltzen ginen olatuen gainean, urzuloz inguratuta geunden hartan. Egun senti batez esnatzean. Ez dukia ezarrik ikusten. Nik buruzak izkinatire azaleko kostelazioak. Haize epelak laztandu gintuen. Han nonbait kantuz ari zen jendea. Txalupen klin-klin hotxe aditzen zen portu aldean. Baporeak itsasoan ziren. Ura ilun. Lasai eta bakarti zegoen. Siraren hilketaren ondoren, izenbako Ture txikiaren bilaketan aurkitu nuen adorea aurrera jarraitzeko.
alabaren galeraz kontsolatzeko aukera izango genuela bururatu zitzaidan. Eta zera sinetsi nahi izan nuen. Eta nabardura bat, formatuak aipatzen hasita daude MP4, UAB eta Josefe formatua, Jo, sentitu dut hemen, Oso, ondo, txalo bero bat, Joseferi, Eta miruatarrak berriz, gurean, eskerrik asko, zekarri dugute opari bat, nola ez, audio formatuan. Joko gutea abesti bat, primizian, zuentzat, estreinakoz, ez bakarri gainera, Maixaren kolaborazioa izango baitute, Erne, honen izena da, Salda Badago. Mirua! Gaunean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bilote balde. Batzuetan erota bestetan bero, ondiotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Gaunean dale, eta honen bale, entretenitzen gera biote balde. Gaunean dale, eta honen bale, entretenitzen gera biote balde. Oye, Maia, Maia! Salda badago, ondiotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Gaunean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Gaunean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Bizitzako horapiatzen denaren, dena iristen dela, sinisten ere. Bingoz inauguratuko dutela, abiadura handiko trenek batzu. Estetan eziontxu bezala, batzutan bati, bere baitan gabitzen dena izela. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. ¿Sabías que ahora tienes todos los contenidos de audio que más te gustan en una sola plataforma? ¡Wow! ¿Y ya está para descargar? En la Play Store y Apple Store. ¡Y hay de todo! ¡Wow! Llega Wow, la plataforma de audio gratuita de contenidos vascos, con programas de radio, podcast originales y mucho más. Entra en wow.eus o descárgala ya. Wow, gure audioa. Bai, eskerrik asko denoi beraz, bukatze aldera gogorarazi noski, eta azpimarratuko dugu hau, aplikazioak etxi barra dagoela, deskargatu, Wow, plataforma aplikazioa dena, MP4, UAB, repasatu hori guztia. Eta hau dena esan da, noski haueko zatirik onena dator orain, ez dut, lasai. Orain dago luntxa, eskatu diate etxeko langilea naizenez,
ardoak eta aterako ditut neronek. Eskerrik asko denoi, gora guau eta guautarrak. Hurrengo arte, mila esker. Agur.